Bueno, eta jarraian ezagutuko ditugu ekarpen lanen ondorioak eta horretarako, bueno, kontatuko dizkigute. Edurne Erramonek, Eusko Jaurlaritzako Euskara sustatzeko zuzendaritzako, Arrate Ilarok, Euskaltzaileen topaguneko ordezkariak, eta Kike Amonarrizek. Aurrera! Hala, hala. Asko. Bueno, baina amaierara heltzen ari gara, eta Arraterekin eta Edurnerekin egon naiz oraintxe bertan, eta beraiek aipatuko dituzte, lantaldeetan ateratako ondorio nagusienak. Ez pentsatu esan duzuen guzti guztia berriro entzungo duzuenik? Egingo dute laburpenen bat eta ildo nagusiak, ze esan diate, ero moduan ibili direla dena jasotzen, hori seinale ona da, hasteko. Baina guzti guztia ere jasoko dela? Alegia, entzun dan guztia jasoko da, eta beste lan tresna bat izango da. Beraz, alde horretatik, mila esker egin duzuen lanarengatik eta oso aintzat hartuko dugu noski. Eta gero, bai Arratek eta bai Edurnek orain, zuek egindako ekarpenen inguruan esandakoa, aitu ondoren, guregana etorriko dira, bai Elena Laka, topagunearen lehendakaria, eta bai Mirendo Baran, hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta beraiek, entzundako horren inguruko bere hausnarketak egingo dizkigute. Orduan, prest daudenez, Arrate eta Edurne, zuen txanda da. Hau, ja, dana prestatu duzue? Jo, hau da efikazia hau. Bale, arin ibili behar izan dugu, eta alde horretatik be, barkamena eskatu, zeo zer kanpoan geratu bada. Hala ere, jaso dugu dana, eta egunotan danari merezi duen azterketa egingo diogu. Lehenengoz ikusiko dugu gehien errepikatu diren sentsazioak, emozioak edo burura etorri zaizkigun hitzak. Itxaropentsu, elkarlana, aukera, ilusioa, erronka. Bai, horiek izan dira gehien bat, behin da berriro adierazi edo atera zaizkigun hitzak. Bai, espero dezagun horrela jarraitu ahal izatea. Bai. Talde ezberdinetan jaso ditugu hainbat ekarpen, eta hona, era orokor batean, adierazi beharrekoen artean bi hauek aukeratu ditugu. Malgutasuna ezinbestekoa dela, egia da gauza potente bat aurrera atera nahi dugula, baina beti ere malgutasunez jokatu behar dugula, eta tokian tokiko errealitateari erantzun behar zaiola. Elkarlanean eta konfiantzan hasiera hasieratik eta arreta berezia jartzea. Badirudi, gaurko aurkezpenean baten batek, sorpresa hartu omen duela, eta horri ere, arreta berezia eskaini beharko zaio. Eta lan dinamikak berdintasunean oinarritzea beharrezkoa dela. Ez dakit hemen ikusten den, bai, hobeto bestela bizkarra emango dizuegu. Arrakastarako zenbait gako aipatu dira, eta saiatu gara horiek laburbiltzen eta desente atera dira, baina lehena rolen banaketa argia eta partekatua izatea beti ere bakoitzaren autonomia errespetatuta. Hezurdura egokia hasieratik diseinatzea eta diseinu horretan guztiok parte hartzea. Herritar guztiak aintzat hartuko dituen ekimena izatea, eta bereziki aipatu dira erdaldunak kasu hortan. Baliabideak guztien eskura jartzea, pedagogia lana egitea, ahalduntzeko tresnak ematea, trebatzea, funtzionalki zelan parte hartu jakiteko, eta bar. Marko estandar baten barruan herritarrak emozionalki eta funtzionalki prestatzea. Guztiongana iritsiko den proiektua izatea eta epeak ondo zaintzea. Bai, hemen jarriko naiz eroso egoteko. Bai. Beste gako batzuk ditugu hemen, normalean iristen ez garen haiengana, pertsona haiengana iristea. Eta talde batean ateratako ideia, ekarri nahi izan dugu hona. Rol aktibo bat emotea. Irribizi figura sortuz. Ilusioa pizteko klabea emozioa izan behar dala. Bai atzo eta bai gaur entzundakoen artean emozioa behin da berriro aipatu dugu. 16 urtetik beherakoen parte hartzea aztertzea. Baliabideak, nork, zer, zenbat, zehaztea. Komunikazio estrategiak informazioa ematetik haratago bermatzea, ez dadila izan informazioa eskura jartzea, baizik eta komunikazio prozesu bat izatea, bi noranzkoa. Eta azkena, komunikabide erdaldunak ere baliatzea ekimenaren garapenerako. Eta zenbait aukera ere atera dira, besteak beste, konfort egoeratik ateratzeko aukera dagoela, konfort egoera horretan dagoen jendea pixkat mugitzeko. Ez dagoen lekuetan batez ere zubiak eta elkarlana sortzea, edo lozorroan dauden horiek berriz elkarlanean jartzea. Ekimen isolatuak gainditzeko aukera, euskarara begira ez dauden horiek erakartzea honen bidez, eta euskalgintzatik kanpo zabaltzea. Ez dadila izan beti-betikoek egiten duten zerbait, baizik eta gizarte osoarengana helduko den zerbait. Eta hori da. Hauxe da guztia. Berriz, nabarmendu danak, jaso ditugun guztiak aztertuko ditugula datozen egunetan, asteetan, ekarpenak egiteko tarte gehiago ere egongo dela, gaur askorentzat izan delako, ez, lizeritu gabeko zerbait oraindik, orduan, ateak zabalik dituzue, aipatu da parte hartzea eta elkarlanarena behin eta berriro, eta topagunera edo H P Z-era jo dezakezue. Eta aipatzeaz gain hori hasiera hasieratik egin beharreko kontu bat dela. Ez ja martxan dagoenean edo proiektua definituta dagoenean. Ba, mila esker. Bale, zuei. Beno, ba, ikusten den bezala nik uste dut, interesa piztu da, ilusioa piztu da, itxaropena piztu da, eta orain nik eskatuko diedana da Elena Lakari eta Miren Dobarani hurbiltzeko eta pixkat, ba ez bada bai, handik joan, mikroa ja baduzue. Bueno, ongi. Eta pixkat bakoitzarentzako bina galdera ditut. Aurrena eskatuko dizuet, bai, bakoitzak zer iradoki dizuen honek, edo pixkat ekarpenak ikusitakoan eta pixkat zerk eman dizuen atentzioa, edo pixkat nola ikusi dituzuen bakoitzak pixkate. Bueno, eguerdi on, egia esan, koordinatzaileekin egon beharra daukagu, eta eurek esan duten moduan epea zabalik dago, zuen iritziak eta ekarpen gehiago ere jasotzeko, baina nik, lau, hitz hauek, benetan poztu naz, ez? Hor, grafiko polit horretan ikustean, itxaropena, elkarlana, erronka eta ilusioa. Eta holan etorri gara gu, itxaropentsu, ilusioarekin, egia esan, lehenengo kontrastea zuekin egin dugu, ze kontuan hartu behar da, oin lan ikaragarria daukagula guk, H P Z-tik ere, gainerako erakundeak erakartzen. Hau danon lana da, eta behar beharrezkoa da, gero hortik ere, aipatu dalako, ez da, marko diferentetan koordinazioa beharko dala, eta uste dut funtsezkoa dala foru aldundiak erakartzea, lurralde mailan koordinazio bat egin behar izango dutelako, Eudel erakartzea, ikusi dut exekutibako, Eudeleko baten bat hortik, gainera euskara teknikaria da eta aliatua izatea espero dut, eta horrek erakarri egin behar dira, baina, ikusita itxaropena dagoela eta ilusioa, nik uste dut aurrera pausu handia, eginda daukagula. Malgutasuna ere aipatu da, eta hori, gure iritziz ezinbestekoa da. Tokian tokiko errealitatea kontuan hartu behar dira, egokitu behar dira, ez da berdina Bizkaiko, herri bat edo Gipuzkoako Urola Kostako herri bat, eta horretan ere asmatu beharra daukagu. Aipatzekoa bestalde, erdaldunen kontua, ez da? Beste esperientzia batzuetan ere agertu dalako arreta berezia behar dala, eta interesatzen zaigulako asko horiek, erakartzea, beraz ia, asmatzen dugun eurekin ere, eta, horretan, beste esperientzietan, baliatuta landu beharreko kontu bat izango da. Baina nik, laburbilduz, uste dut merezi dauela, giro egokia dagoela, ilusioa piztu dala, eta merezi dauela herritarrei, gainerako esperientzietan ikusi dalako, herritarrak ere nik uste dut irrikitan daudela, beste, zeo zer, ez, egiteko, eta hori da gure erronka. Erronka da, herritarrentzako zailtasun batzuk, egongo dira, baina nik uste dut asmatu beharra daukagula esperientzi, ez dakit, erakargarria, gozamenerako esperientzi bat, eskaintzen, ez? Ez dia morrorturi entzun nion lehengo egunean, ideologiatik ez ditugula erakarriko. Gazteak gaur egun batez ere ez dira militanteak eta pentsatzen dute euskera ez dagoela galtzear, eta bueno, hizkuntza hegemonikoen parean jartzen dute euskera, ez da hori oso arriskutsua da. Baina bai harrapatu ditzakegula, ilusioarekin, bihotzetik, ez da? Eurentzako, hori, ilusio bat piztu, eta izan daitela ahalduntze prozesu bat, eta esatea, ua, ze ondo sentitu naizen, ze guaia dan euskeraz ere, egitea. Hortik ikusten dut nik bidea, eta bueno, erronka ikaragarria daukagu, eskerrak zuei parte hartzearren, eta, gogoratu klabeak zaretela prozesu honetan. Euskera eragileak, gizarte eragileak diren moduan, zuek klabeak zarete ze, udal horretako bihotzetan sartuta zaudete eta zuen, beharra daukagu. Horixe da nire. Bueno, ni Mirenek esandako guztiarekin, ados egon da, uste dut gauza gutxi gehitu daitekela, ez da? Baina bai azpimarratuko nuke, berak, bukaeran esan duen horretatik hasita, emozioekin, lotutako, proposamen bat dela, ez da? Hemen aipatu da, eta aukeren artean, gizarte osoa arrakastaren gakoa izan daitekela herritarrak emozionalki eta funtzionalki, ahalbideratzea eta prestatzea, ez da? Eta uste dut hori izan daitekela proposamen honen arrakastaren lehenengo gakoa, ez da? Emozionalki, harrapatzea jendea, ekartzea hiztunak, eta guztiok ere proposamen honetan parte hartu nahi badugu emozioetatik abiatu gaitezela, eta bueno, gero etorriko da arrazoia eta etorriko da prestakuntza, baina uste dut lehenengo abiapuntua hori izan daitekela. Eta gero, sortu duen, ilusioaz eta bueno, aldeko, sentimentu hasieran ikusi dugun, laino horretan agertzen ziren, aldeko emozioak iruditzen zait zirela, ilusioa, arrakasta, hor azpimarratuko nuke, agertu dana, eta da herritar guztiak aintzat hartuko duen proposamen bat dela. Hau iruditzen zait ikaragarri importantea dela eta ikusi dut behin eta berriro, errepikatu dela, ekarpenen artean, ez? Herritar guztiak, aintzat eta kontutan eta barnebilduko duen proposamen bat dala hau. Bai euskaldunak, bai, erdipurdiko funtzionalitatea daukatenak eta baita ere erdaldunak ere, ez? Behin eta berriro agertu da erdaldun horiek, proiektora ekartzeko, premia hori, aipatu da baita ere, erdaldunen figurak izan dezaken garrantzia, eta hau guztia lotuta dago gainera hasierako bideoan, Xanairek ere, iparraldetik, aipatu duenarekin, ezta? Euskaldunen artean egin beharreko aktibazio bat badagoela, baina baita ere kontutan izan beharko ditugula, erdaldunak eta erdalmundukoak. Eta erdaldunak diodanean eta erdalmundukoak baita ere lotzen dut hemen aipatutako beste gai batekin, eta da erderazko komunikabideak ere, ekartzea proposamen honetara, ze bestela, arriskua egon daiteke, euskalgintza edo betiko edo euskaltzaletasun betiko horretan geratzeko, eta ez da hori inondik inora proposamen honen helburua. Eta uste dut gainera horren, arrakastaren oso gako importantea izango dala herritar guztiengana iristea, eta hor jorratu beharko da baita ere, hemen aipatu dan, beste figura hori, irribizi, figura hori, ez belarri prest, hau bizkor, Irri bizi ere atera da. Ikasi beharko ditugu izen horiek baita ere, eta behar bada, irribizi hori, hau da, erdaldunaren, figura, euskeraz ia ezer ulertzen ez duena, baina baita ere bideratuko duena, bere inguruan euskerazko elkarrizketak, eta behintzat jarrera, aldekoa izango duena. Orduan, gizarte osoa betetzen duen proposamen bat izanik, uste dut geratzen zaiguna baita ere, proposamen ireki bada, hori ere aipatu da, eta hemendik aurrera, danon artean, edukina ematen joatea, epeak ematen joatea, eta dana bideratzeko, danen ekarpenekin, hemengoak eta, gero jasoko diran guzti horiekin, guztien artean, ganorazko, lehen esaten zen bezala, ganorazko gauza bat eta proiektu bat egiteko. Galdetu behar nizuen, Mireni, ea zeinekin kontatzen zenuten egitasmo honetan eta zertan, gauza batzuk aurreratu dituzu, ez dakit hortik aurrera ezer eranstekorik edo baukazun. Ez, lehen esan dudan moduan, berehala hasiko gara Eudelekin, lehenengo eta behin zuen udalekin lanean eta foru aldundiekin. Eta gero gainerako gizarte eragileekin, horretan ere Topagunek lan egingo dau, eta horiek dira momentu honetan klabeak, ez da? Ahalik eta erakunde gehien batu proiektura eta gizarte eragile gehien. Eta gero, a ber, kapaz garen ejemplo izateko, ez da? Teknikariren batek esaten ostan lehen, bueno, ez daitela izan betiko euskerako zerbitzuen kontu bat eta bai udaletan eta bai jaurlaritzan, guk ere jarri beharko dugu lanean, sail guztiak, eta ia gauza zeharkako kontu baten, ez da? Eta ez hizkuntza politikako programa bat, euskara zerbitzuetako programa bat, eta beti gertatzen da moduan, ez? Ia kapaz garen ere zeharkakotasun hori lantzen behingoz. Bai, bueno, orain ikusi beharko da nola bideratu hau guztia, epea esan dugun bezala lehen, badago oraindik, ez, ekarpen guztiak egiteko, gauza ja proiektu itxi bat egiteko, orain aurkeztu dan proposamena erabat irekia da, bueno, eragile guztiak eta ia gizarteko partaide guztiek euren proposamenak egin dezaten, eta bueno, urte bukaerarako, aurkeztu ahal izango da ja, bueno, gauza finkatuago bat, xehetuago bat, eta bueno, ja markatuko diguna 2018ari begira, zer egin ekartzeko. Mila esker, Elena eta Miren, txon, ja bukatuko dugu eta ez, da, batez ere ja, bueno, azken hitzak esan, eta bueno, eskerrak eman, bi egun hauetan parte hartu duzuen guztioi. Nik uste garai berri baten hastapenetan gaudela, edo denok sumatu dugula behar hori eta ilusio hori ere hemen somatu dela, eta behar bada, dakiguna da gauza bat, eta da ez dakigu oso ondo, bidea nolakoa izango den, ez dakigu oso ondo noraino iritsiko garen, ez dakigu oso ondo bidean kopetilun edo pozik zen neurritan ibiliko garen, ze puntutan irribizi izango garen ala ez, baina garbi daukaguna da bide horretan gu egongo garela. Eta nik uste dut oso garbi daukagula ja, bidea nolakoa izango den, eta noraino iritsiko garen, neurri handi batean gure esku dagoela. Neurri handi batean hemen gaudenon esku ere. Horregatik, iruditzen zaigu, bueno, merezi duela, apustu hau egitea, frogatu den herrietan ikusi da gainera ilusio hori piztu dela, aktibazio hori piztu dela, eta lehen esan dugun bezala, inertziak hausteko garaia da, gure konfort egoeretatik, ateratzeko garaia da, eta ilusio hori, gugan hasteko eta herritarrengan, erakundeengan, euskalgintzarengan eta bestelako gizarte eragileengana ere zabaltzeko momentua dela. Eta hori aktibatuz eta bide eta ekintza praktikoen, gainean, lurra ukituz. Iruditzen zait, sekulakoa izan ditekela eta alde horretatik, mila esker eta animo, badaukagu lana puxka bateako.